Pantailak euskarazekin, mesedez? Bai, egunotan nola parte hartu daiteke? Zegia da, euskaraz azpiatzita, bikoiztuta. Dragoi bola berriz emititzeko aukerarik egongo da? Bale, ederki eskerrik asko. Gaur, gurekin, pantailak euskaraz. Urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskeraz Euskal Herriko zinemetan. Streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1%era iristen. Pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz, pantaiak euskaraz. Pantailak euskaraz, pantailaldia. Zuzenbidean, antropologian lizentziatua, hizkuntza plangintzan gradu ondokoa. Gogorralda, guraso ernegatu izatea, Alexa Ginagalde López, pantailak euskaraz, pantailaldia. Gurasoen arduratik soilik, ala dagoeneko egoera jasangaitza dela ulertu duzuelako, zatozte ekimen, ausartarekin? Bueno, hori da, ez da bakarrik guraso ernegatua garelako, ez? Egia da, mugimendu guzti honen hasieran bai, horrek kezkatzen gintuela, ez? Gure seme-alabak ikustea pantailetan euskerazkoak ez diren edukiak kontsumitzen, euskerazko eskaintza oso txikia delako, eta hortik sortu ziren lehenengo ekimenak, baina gaur egun orokortasun batean lantzen dugu pantailetan euskerak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak, eta hain zuzen ere, hari horri tiraka pantailaldia antolatu dugu, datorren azaroaren 11-tik 18-ra. Pantailaldiaz ari garela, egunotan gainera aukera izango du, nahi duenak parte hartzeko pantailaldian, sare sozialen bidez, hainbat plataformetan gainera edukiak izango ditugu eskuragarri, besteak beste gaur egun arrantza ere egin beharra dagoelako, jakiteko euskaraz bikoiztuta, ala azpidatzita, non ikus dezakegun dokumental bat, filma bat, hau bezalako programa interesgarri eta on bat, baina guzti honi begira pantailaldian parteide dexente. Badira, baina aktivista hauek azken ordukoak izan daitezkenak baita ere. Nora jo behar dute, pantailaldiaren zentzuak edo helduleku euskarriak non aurki ditzakegu. Pantailaldiak, webune izango du noski, baina zer gehiago esan dezakegu honi buruz? Bai, pantaiak euskeraz.eus web horrian dago izena emateko formularioa, pantailaldian izena emateko formularioa, eta horrez gain, gure sare sozialetan ere, eta gure Telegrameko kanalaren bitartez, adibidez, zabalduko ditugu baita ere, astebetez pantailetan euskeraz bizirauteko baliabideen gida, eta baita ere, astebeterako, azaroaren 11-tik 18-rako guk egin dugun agenda proposamena. Gure helburua azken finean da jendea kontzientziatzea, euskeraz bizitzea, pantailetan ere euskeraz bizitzeko hautua egin dezala jendeak, eta bigarren helburua litzateke erakundeak interpelatzea, erakundei dei egitea, gaur egun pantailetan euskarak bizi duen diskriminazio egoeraren aurrean neurriak hartu ditzaten. Ze besteak beste, pantailak euskaraz dinamikak eta pantailaldia kanpainak zehatz-mehatze zer adierazi nahi du edo zer agerian utzi?
diozuen moduan, Alex, diskriminazio bat egon badagoelako, ze akaso ez da hola ulertzen, badirudi euskarazko ikusentzuleak, nolabait horrituta badaudela, ez da ustez gehiengo batek beste hizkuntzetan eta kasu honetan bereziki gazteleraz kontsumitzen duelako, hala ulertzen da, ematen du, hala dagoela establezituta? Bai, hizkuntza azkenean diskriminazio egoera hau edo hizkuntza zapalkuntza egoera hau oso normalizatuta eta barneratuta daukagu. Gaur egun telebistetan dauden kate digitalen artean 3 ditugu euskeraz, ETV bat, ETV eta ETV 3 eta 11 telebista, gehi tokiko telebistak, baina 50-tik gora telebista kate ditugu. Plataforma digitalen irautzarekin, streaming plataformetan milaka eta milaka eduki daude, eta merkatuan nagusi diren plataformetan euskerazko eskaintza azken urtean herritarren zarata ateratzearen ondorioz eta erakundeak eta plataforma mugiarazi ditugun arren, oraindik ere ez da 0,1 iristen euskerazko eskaintza plataforma nagusi hauetan, eta erabat flagrantea eta mingarria iruditzen zaigun kasu bat da zinemaren kasua. Zinemaren kasuan gainera eskuduntzak daude, hau goitik bera arautzeko, eta Euskal Herriko zinemaretoetan eskaintzen diren filmen 1% soilik ematen da euskeraz. Eskuduntza hori buruz aipatu duzula, berez, nola beharko luke pantalla handiak kasu honetan? Katalunian adibidez, Kataluniako zinemaren legeak, 2010ean onartu zutenak, derrigortzen du Kataluniako zinemaretoetara iristen diren film guztiek katalanezko bertsio bat izan behar dutela, katalanera bikoiztua edo azpidatzia, eta gero ematen diren emanaldi guztien 50% katalanez eman behar dela. Pentsa ze urruti gauden, errealitate horretatik hori da, 1% ingurukoa da gaur egun euskarazko emanaldien eskaintza Euskal Herriko zinemaretoetan, EAE soilik edo Eusko Autonomiko Erkidegoa soilik kontutan hartuko bagenu 2,3 ingurukoa, baina ia guztiak aurrei zuzenduriko 10-12 film, gehi urteko euskerazko ekoizpena edo uzta izaten da, ez? Eta urtean 5 pelikula edo urtean euskeraz egiten direnak, kalitate handikoak izanagatik gutxi direnak, ez? Gure industria, zinema industriaren tamaina ere, gure herria bezala, mugatua delako. Bat baino gehiago pentsatuko du digitalizazioaren garaian, harritzeko ere izan ez da, ez? Euskarazko ekoizpenak nolabait txikituta sentitzea edo eta halako aniztasun eskaintza, ez? Mundu globalizatu honetan, ez baina dragoi bola bagenuen, erreferentziazko euskarazko pedagogikoki zalantzan jarri daitezkenak Iratxo Dordoka ahaztu gabe, baina tira, bueltatuz geurera, hori aipatuta, deigarria da, duela markada batzuk, esan dezagun, erakunde publikoek sustatutako edabide publikoek, eskaintza publiko horrek bazuen nolabaiteko, ez, karril bat, euskarazko belaunaldi berri horiek, euskaraz telebista kontsumitu genuen horiek, non galdu gara, galdu baldin bagara? Bai, hor, harrigarria da, ez? 80 eta 90ko hamarkadetan, 4 telebista katetatik, hasieran 4tik, ez? La 1, la 2, ETV bat eta ETV 2, gero Antena 3, Telecinco, hiek sortu ziren. Baina telebista kate horien artean, bat genuen euskeraz, ETV bat, eta gainera hori zen hori zen marrazki bizidun gehien eskaintzen zituen telebista katea, orduan. Euskal Herriko aurrentzat, erreferente ia guztiak, gero kalean jolasterak orduan, eta euskerazkoak ziren. Ze gertatu da, 80 eta 90ko hamarkadetatik aurrera egiten badugu, 2000ko hamarkadan, internet, digitalizazioa, gero sare sozialak, interneteko plataformak sortzen joan dira, eta logikoena litzateke pentsatzea garai berrietara egokitzeko, euskerazko bikoizketak, azpiidazketak eta biderkatu egin beharko lituzketela erakundeek eta horren aldeko apustua are ageriagokoa izan beharko litzatekela egoera berrira eta globalizaziora eta aipatu dezun testuinguru berri horretara egokitzeko. Eta alaxe izan da, ezta? Itxura guztien arabera alaxe izan da? Gertatu dena aurkakoa izan da, ez? Eta hor badago guretzat oso esanguratsua den kasu bat, Harry Potter kasua, deitzen dioguna. Hau da, euskerazko bikoizketaren gainbehera
esplikatzeko itzakia bezala edo erabiltzen dena, ez? 80 eta 90 hamarkadetan Euskal Telebistak ia 2000 ordu urtean bikoizten zituen euskarara. Eta garai hartan ohituta geunden ET, Alien, Indiana Jones, Izarretako Gerra, Harry Potter bera, euskaraz ikusten ohituta geunden. Ze gertatu zen, 2007 urteko urtarriaren batean, orduko ETB-ko zuzendariek esperimentu bat egin zutela, eta esperimentu hori izan zen urte berri egunean, arratsaldez, bazkalo ostean, ordu berean ETB baten Harry Potter euskeraz jartzea eta ETB bin Harry Potter gazteleraz jartzea. Esperimentu horren emaitza zein izan zen, gaztelerazko saioa izan zela audientziako kuota handiena lortu zuen saioa egun horretan, eta euskerazkoaren datua berriz nahiko kaskarrak izan ziren, ez? Hau, ikuspegi soziolinguistiko batetik aztertu beharrean, euskara teknika batzuk lagunduta eta ez dakit euskararen normalkuntzaren ikuspegi batetik aztertu beharrean eta ondorioztatu beharrean kontuz, hemen hizkuntza hegemoniko bat ezin dugu leian jarri merkatuaren parametrotan hizkuntza gutxitu baten kontra, gutxitua galtzen aterako delako. Beraz, gure helburua hizkuntzaren normalkuntzan ere aurrera egitea denez, lehen etxi beharko ditugu euskerazko edukiak eta prime timeetan eta aurrekontuetan eta horien alde egin beharko genuke. Hori izango litzateke irakurketa logiko bat ikuspegi soziolinguistiko batetik eta hizkuntzaren normalkuntzaren ikuspegitik. Baina zein izan zen egin zen irakurketa? Merkatu irakurketa hutsa. Esan zuten, jendeak ez du euskeraz zinemarik ikusi nahi. Hemendik aurrera ez dugu zinemarik emango euskeraz. Eta orduan, 2007-tikan 2020-era, 2000 ordu urtean bikoiztetik, pasatu ziren 200 ordu bikoiztera, eta 200 ordu horiek 2019an ETB-ek bikoiztu zituen 222 ordu, eta horien gehiengoa gaztelerara bikoiztuak ziren. Beraz, pentsa, ze ikuspegi falta, eta horrek zer suposatu duen euskerazko ikusentzunezkoetzat, ez? Gaur egun gazteek eta helduek ez dute euskerazko erreferenterik, nazioarteko pertsonaia ospetsu guztiak gazteleraz entzuten ohituta gaude, eta orain berriz lan egin beharra dago jendea berriro euskeraz ikusentzunezkoak ikustera ohitzeko. Ederki, entzuten duzuen eran, pantailak euskaraz dinamikak ez du edonolako erronka, aurrean dituelako besteak beste erakunde publiko nagusiak, eta arautu gabeko baita esparruak ere, naiz eta pantaila handiari dagokionean esan dugunez, Katalunian eredu garbia dugu, gauzak ondo eginda, funtzionatu dezaketela. Edonolare, mundu globalizatu honetan Katalunian ere kezka iturria badute, naiz eta berez baldintzak bete, ohiturak ere badijoazelako globalizatzen. Kasu honetan jatorrizko konsumoari dagokionean izan daiteke aberasgarri, baina pantaila handitik haratago, gaur egun plataformak biderkatu egin zaizkigu, konsumitzeko bide edo kanalak ere biderkatu egin dira, bide horretan. Egun hauetan, behintzat, froga bat egin nahi da, berez, batetik posible dela, euskarazko eduki horiek konsumitzeko aukera badagoela, baina kaso agerian geratuko da baita ere, arrantza egin behar dela, edo eta ikasi ikerketa lanak kasu batzutan, edo? Horixe da, ez? Horregatik hain zuzen ere prestatu dugu, pantailak euskerazetik prestatu dugu pantailaldian zehar, pantailetan euskeraz bizirauteko gida bat, ez? Gida horretan jasotzen ditugu, existitzen diren euskerazko YouTubeko kanalak, existitzen diren streaming plataformetan euskeraz existitzen diren edukiak non eta nola bilatu, euskerazko telebista kateak zeintzu diren, eta beste hainbat berriak, hamaika telebistak, argiak, dituzten beste aplikazio eta baliabide digitalak euskerazko ikusentzunezkoak ikusiz, bizi ahal izateko gutxienez 7 egunetan zehar. Itxaropenik bai, hala ere, aurrera begira, pantailaldian izango den emaitza honetaz aparte, baduzu itxaropenik, izango du honek biderik, bai? Bai, noski, gauzak mugitzen hasi dira, pantailak euskeraz duela urte terdi inguru sortu genuen, eta, esate baterako Netflix edo Prime Videon, bizpahiru film euskeraz izatetik, 50 piko izatera pasagera, ez? Urte beteren
urtebeteren ondoren, ez? Orduan, gauzak erakundea mugitzen hasi dira, enpresak mugitzen hasi dira, Espainiako ikus-entzunezko legean ere zalaparta handia egon zen gai honen inguruan, euskaldunok, katalanak eta galegoak batu ginelako aldarrikapen hauen inguruan, eta, ETBk ere primeran izeneko streaming plataforma bat ere martxan jarriko du datorren urtean, gure eskaera da bertan ikusi ahal izango diren fikziozko eduki guztiak, pelikula eta telesai guztiak euskeraz ikusi ahal izatea. Esan dute euskeran ardaztuko dela plataforma, ikusi beharko dugu hori zer den, baina hor ere bakagu itxaropen apur bat jarria. Eta jendearen artean ere kontzientziazioa geroz eta handiagoa da. Herri askotatik deitzen digute, hitzaldiak emateko, kezkatuta daudelako euskararen erabileraren beherakadarekin, batez ere arnasgunetan nabaritu da beherakada, baina egia da Euskal Herrian ere orokorrean 2006-tik 2021 batera puntu bat baino gehiago jaitsi dela euskararen erabilera, hain zuzen ere, 2006an smartphonea sortu ziren, 2010an YouTube eta beste sare sozial batzuk sortu ziren, 2016an Netflix sortu zen, eta beranduago beste streaming plataformak, eta guk usten dugu guzti honek eragina izan duela hezkuntzaren kale erabileran. Jendea horretaz kontzientzia hartzen ari da, eta geroz eta gehiago jotzen du gure gana, eta beraz, itxaropentsu gaude eta jendea animatu nahi dugu pantailaldian parte hartzera, noski. Noski baietz, eta baita geuk ere, izan ere Hamaika Telebistak ekarpen digital hori ere egin duelako, badakizulako Smart Telebista bidez, dagoeneko mundu osoan ikusgai gaituzuela, eskualde guztietan ikusgai izateaz gainera, beraz, izan ditzala Euskal Komunitateak albezain beste telebista, euskarazko telebistak, bertako telebistak, eta edukien aniztasun hori, eta bertan ekoizten den hori dena ere izan dadila eduki askekoa, eta emisio librekoa noski baiet. Aizue, Hamaika Telebistak ere bat egin du pantailaldiarekin, eta egunotan hor ikusiko gaituzu, buru belarri, eskaintza horretan gure aldetxoa jartzen ikusi duzu, esate baterako Nafarroaren denboraldi berdia badatorrela, baina nahiran badituzue 10 eduki, izan dokumentalak, izan musikari dagozkion ikusentzunezko edota zuzenekoak, edota bestelako entretenimendu saioak baita ere, noski baietz, guztion artean lortuko dugulako, pantailak handiak txikiak, sakelekoak izan daitezela denak, euskaraz bizitzeko tresna izatea. Alex, Aginagalde, López lehen esan dugu, gure sornegatua, baina errepikatuko dugu zuzen bidean, antropologian, hizkuntza planifikazioan ere gradundokoa duzuela, adituak bazabiltzate honetan, beraz, mesedez, entzun, honetan badakiten hauei, erakunde publikoetako goi kargu horiek, eta bide batez, izue, edabideok ere behar dugula sosia publiko gehiago, guzti hau eusteko. Alex, eskerrik asko geuran izategatik gaur. Eskerrik asko zuei. Eta izango du berri gehiagorik, izan ere, zuekin bat eginda, bide berean ere bagoazelako. Horixe, beraz, ezaztu pantailaldia, sare sozialetan, webunean ez duzu eitzakerik, sartu, eta begiratu, harakatu, eta bereziki ikusi euskaraz egunotan zen moduz dijoak egun harik eta interesgarria.